lehendakari jauna, jarraian Mintegi Andreak dauka hitza. Mahaiburu Andrea, lehendakari jauna, legebiltzarkideok, pozten nau, hau entzuteak, pozten nau, baina ez dakinik bat datorren idatziz jaso dugun erantzunarekin, askoz ere epelagoa izan da, ez du ikusi horren besteko entusiasmoa. Ez naz ni izango duena errespetatu behar ez denik Nafarroako erkide autonomikoa, noski, eta badakigu zenolako zailtasunak dauden, eta badakigu elkartzeko biren arteko akordioa edo harremana edo borondate ona behar dela. Baina nik idatziz jasotako erantzunean askoz ere epelago ikusi dut Jaurlaritzaren entusiasmo hori. Hain zuzen ere, gure taldearen legebiltzarkidea den Rebeka Uberak galdetu zuenean, aldauka Eusko Jaurlaritzak Nafarroako gobernuarekin hitzarmen berriak egiteko asmorik gobernu bien arteko tresnak prestatze aldera, erantzuna izan da. Gobernu honen ustez, Nafarroako gobernuarekin hitzarmenak sinatzeko beharra, autonomia erkidego bien arteko lankidetza arloak antzeman ahala baloratu beharko da, sail bakoitzak aurrera eramango dituen sektore politiken barruan. Hau da, utzi eginda nola edo hala, eta zure erantzunean ere hori uste dut ulertu dudala, sail bakoitzaren behar izanen erritmo, egutegi eta organigramaren arabera. Ze bigarren galdera, edo lau galdera ziren, baina bigarren bat ere aipatuko dut bakarrik, noraino garatu dira gaur egun arte sinatutako hitzarmenak, eta sail bakoitzak egiten du horren segimentua, berriz ere sailetara eramaten da ardura. Bere sektoreko eremuan sinatutako hitzarmenak noraino garatu diren jakite aldera. Eta hitzarmenean bertan aurreikusitako egutegia aintzat hartuta. Hau da, ematen du desbideratu edo alboratu egiten dela ardura, eta erantzuna Jaurlaritzak berak, bere gain hartu ordez erantzukizun hori sektoreka bideratzen duela. Eta horregatik suertatu da nahiko etzigarria, nahiko decepzionantea erantzun hori. Beraz, ez dator oso bat orain entzun ditudan hitzekin edo entusiasmo horrekin, gainera gaur bertan ere zure ahotik entzun ditugun hitzak evitar confrontación territorial, lehenengo bide bat izango litzateke, arrimar el hombro, noski, nik eskatuko nukena da, hitzetatik egintzetara pasatzeko, ez? Hau da, voluntarismo batetik politika eraginkorretara pasatzeko. Uste dugu badala sasoia ariketa politiko serio hori egiteko. Ez dut zalantzan jartzen zure borondatea, baina agian ikusten dudana da plan oso baten falta edo kemen falta edo ez izatea estrukturalki eta modu zehatz batean sistematikoki nola egingo den hori. Eta ez dut esaten sail bakoitzetik, baizik eta zure sailetik, hau da, lehendakaritzatik lehendakaritzara. Zein da zure sailean espreski lehendakaritzak duen plan zehatza Nafarroako gobernuarekin edo organo komun permanente hori edo horren moduko zerbait, modu eraginkorrean, modu egonkorrean, eta tinkoan sortzeko, eta hori izango litzateke galdera. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Mintegi Andrea.